Camarero. Ser. ¿Está rico? Está rico korapil sendo hau, nahi nuke askatzea. Zein da helduagoa urte batekin, ume bat edo oio bat? Oio bat, urte eta piko ditu erako. Zein animalia dago beti ados? Balea. Nere pixukideak txerri batzu dira. Kaixo, Bob. Sara, utzi ordenaian jolastari. Epe, barkatu Timi. Nola esaten da pinguino euskeraz? Arrano polar. Nola reakzionatzen du horri batek zerbaitek harritzen duenean? Alau! Har, bi izara daude, lehortzen, bat horrela. Eta bestea, eta orduan honek galdetzen dio, baina, ze gertatzen zaizu, eta beste, pintza juntza haitu! Kaixo, ezagutzen duzu Bambiren txistea? Bambi iseka el del medio. Nola esaten da euskeraz makillajea? Harry Potter. Badijoa emakume elegante bat kaletik txakur txiki batekin talako batean txirritarekin egiten du topo. Ta honek galdetzen dio, ui, haze txakur polita, nola du izena? Pitxita! Abai, eta egiten aldu putzik, ipurdia itxita! Zein da frutarik graziosoena? Naranja, jajajajaja. Gezuraga! Jauna, bai, jauna! Ez zaitut kamuflaje proban ikusi. Eskerrik asko, jauna. Hau izan zen, kuarentenan aurreko azkenengo bertso saioko Igorre Lortza Aranoan eta gehi jartzailean arteko elkarrizketa. Urbildu mikrora mesedez, Igorre Lortza, Aranoa! Behin bazeuden bi txinatar sukaldatzen eta aleolia gaztau zitzaien. Eta orduan, erabakitzeko zeinek izan bertzun eroskira junda arriskau bertzuna alioli erosteko intzuen. Aliolia! Nagusi, nagusi, zu lainu hau bezala zea, eh? Oi, ni zeu ahora. Dezagertze zean ean egun erra gehatzea lago. Oie, como se dice buenos días en euskera? Egun on! I... buenas noches? Egun off! Nola deitzen da klaseko despistatuena? Ernesto! Venga, ba, zein da bere semeari alkohol ematen dion futbolista? Ronaldinho!